Gaurko debaginen egina saioko atal berri honetan Oñatira gerturatu gara berriz be, aterkinak eukiku protagonista, beraz ez da esan beharrek nora gerturatu garen, Espeletan gauz, eta goazen aterkin bat, aterkinak zela egiten dian ikustera. Esan bezala gaurkoan aterkinak eukiku protagonista eta horretarako Oñatira gerturatu gara, Espeletara. Mireia daku gurekin, Espeleta, ze ezaguna dan, mundu danean zierrizizia, guardazulak edo aterkinak egiten. Pitin batez, Espeleta gehiago ezauketako, noiz sortzen da Espeleta? Espeleta sortu zen 1995 urtean, Oñatin bertan, eta enpresa familiar bada, Espeleta familixia, eta eurak lehen eusen Oñati erdixan bertan eukain fabrikia eta nazizian aterkinak egiten eta gaur egun arte hementxe gauz, hementxe jarraiketan du. Oñati minako aterkinak, baina Oñatitik mundura zabaldutakoa. Hori da, saiaketan gara bentzet, saiaketan gara, bai. Oñatiz gain ustut, kanpon be egin duzuela, baina hor aterkin jole dako moduan seilua bentzet Oñatin eginak aterkinetan. Hori da, bai, badaku gama bat kanpu honitzen dena, baina gure aterkin kutxunak ero esangekenak, honei dianak, edo nek Oñati egiten duen diok gaur egun. Ezagunak dira, eta gainera kanpotik beha, jailezatzue, pedido edo eskaerak egiten dira. Bai, egixe esan, geruta jente gehiago daue gura dauena bertan inako produktuak, Europa barruan inako produktuak, eta aterkin gintzan, egixe esan geruta gutxi geraketan gara, eta Frantzian, Italian ero hemen, gutxitxo batzu gauz, eta horrek emoten duzku aukeria, kanporako be aterkinak iteko, Europa mailan, da hortan gabitz. Gero sartuko gara aterkinan produkzioa ikustera, baina produkzio bat eskulan asko eskaketan dago. Bai, guztiz. Aterkinan prozesu guztia da eskulana. Lehenengo hotelatik hasi, eta marrazkiak eta argazkixak, diseinuak egiten dira, hori ordenagailu zitzen da, patroiak markaiten dira, kosturak hori dana, photoshopak egiten dut, eta gero ia Portugalera bialketan du han egiten da telia, eta estampazioa behan egiten du, eta gero Portugaletik ona bueltan dator, eta gero hemen jadau prozesu guztia ikusten dela, zela mozten dan, zela josten dan, zela lotzen dan estrukturara, kirtena zela epintzen dan, plakau, eta hori prozesu guzti hori hemen tailerrian egiten du. Eta gero hemendik, baia kanpora saltzera, prest saltzeko. Eskulana aipatu ez dakit, enpresa gutxienetaikoa izango daia, eskulana hola mantenitzen dagoen, ez da? Bai, lan hau da guztiz artizau lan bada, azkenien da joskin lan bada, moztu, eskuz mozten da, badauz pisa batzik igual trokelak erabiltzen diana, baina gehixenak hartatiz eta eskuz mozten dina. Gero badako pieza bakoitzak be eskuz josi bidanak eta montaje guztia oso artizau lana da, bai. Aipatu duzu kanpoan beste gama bat egiten duzuela, produkzio aldetik zenbat izaten da hemen Oñatin eta kanpora bideraketan duzuena? Hemen 5% ero izango da, berez gutxi da, oso esklusibo lana, oso esklusiboa da. Egixa da, aterkiak euki daula pila bat dauz merkatuan, ez? Gaur egun sofatezara eta topaiten duzu oso aterki merkiak, eta gero guriak kanpuak egiten duena bez, eiaketan gara diseinu dena guria da, fabrikazioa guria da, eta jarraipen zorrotza egixauari ez. Honek presio badako, azkenien oso esklusiboa dan produktu bada, baina jentiak ez daki gaur egun balore hori emuten ikusien bida interesantia da, nik uste dut prozesu ikustia ulerketako aterki batek badakola bere presioa eta ordainoin bihar dela, ez? Ondo pentsatzen basatzu, denpora hori eta esklusibidade hori zela egiten den ikustera pasako gara. Oso ondo, hori ez terrek erakutziko zuen. Bagabitzen zuten, pitin bat sartu gara pitin bat aterkinen produkzio horretan, lehenengo pausu edo zein izango litzake? Hau izango da, hau da berez bigarren pausua. Lehen komentatu duna da lehenengo diseinau egiten da telan, eta orduan banakako
Honek dia, iruki bakoitza da desberdina. Osea, guardasol batek dako 8 punta, bai? 8 punta, 8 iruki. Orduan, honek kasu hontan, bakoitza da desberdina, eta montaiten darien hartzen dago imagen bakar bat, ez? Orduan, berak egiten duena da, banan moztu, hemen iztenxakon bordetxo hau izango da kosturara doiana, hoi momentu hontan zerriekin dabil mozten, baina izan leke segun ze patroidan hartatixakin moztu bihar izana, ez? Erabiltzen dauela, holako joskinak erabiltzen dauen hartati honek, eta, pixue pintxexako gainen, eta mozten doia. Eta gero epatu bai, hor beste makina bat ikusten dut, hori da, kasu hortan, baldin badia danak kasu honen mona denez, danak berdinak diela, eta trokela dauelan, burdinezkoa jarrezeke, eta makiniak beak dana batera mozten dau. Baina gaur egun egisa esan geisha hau iten du eskuzko prozesu hontan, ikusten bozu, ja badabil gertaketan. Kasu honetan ja, lau zati ukiko gobe. Lau zati, eta ikusten bozu, euran artian lotura badau, baina danak desberdina dira. Osea, egisa da, hau bai da prozesu oso esklusiboa eta oso jente gutxik iten dagoena gaur egun. Eta gu, sublimazinuei esker ringekela ilustrazioa montau, ez, hola dau montauta eta onarketa ondezko era ontako aterkixak itia. Gero, adibidez, erabiltzen duzuen materiala zein izan gelitzake? Basia, telia da poliesterra. Azkenean, repelentzia bat dako, poliesterrak onarketan dauena da sublimazio teknikia, ezin zuen algodi baten gainean. Algodizko aterkinak, baina kasu honetan poliesterra da zatik. Berotasunak egiten da zabaldu, porua zabaldu egiten da, eta tinta berezi batzun bitartez, papelean jartzen duzu, eta tinta berezi batzun bitartez egiten dena da filtrau ondo poro horreitzen, ezta? Eta oso koloriak eraketan da oso ondo. Perfecto, isa esan politxo dauz. Moztuta gero, epintzen dugu binaka, bakoitza berien albuan, eta lehenengo gauzia egiten da, lotu dau, hasieran lotu dau bata bestiekin, eta oin da bilena da dobladilu hartzen, arixak ez galtzeko, erabilerakin da normalien hileke erropak modan, arixak galtzen daula. Eta lehenengo gauzia dobladilu pasau. Lehen banaka egin jo, baina binaka lotzen tokaiten da, ezta? Hori da, tokaiten da, binaka goiti bera doia, dako azkenien makine prestatu eta beste erabateko puntadak emuteko, overlock, erostezatixako lako, eta honei dia, goitik bera, sortzi atalak, sortzi zatixak josten dauen eria. Esango zen, hori prozesoko urrengo pausua. Sortzi aldiak jadanak batutako, guarazulai bagoitz poliki forni emuten, ikusi du puntan zulo bat injula, hori urrengo pausua, pieza txiki horrekin, zer gabiltzen. Kapituak, hemen esatexagula. Horre, jo barillak eta punta genean puntatxo horrek, ez da? Hori da, puntatxoa dira, altzairuzko punta dira, eta hau epintzen dana, barilla bakoitzai, hemen telia hemen jositia doia, eta hau lotzen da, ja, estrukturara, barillara, bai? Eta, aterki bakoitzak, beriedako, segun ze neurri ere biltzen duzun, zabalaua, estutxua, ikusi du, kolore desberdinak dakoila, eta, tipo danetako gauzela, ez da? Bai, aterki bakoitzak beria. Ikusten du, hartu duela barillakin struktura hori, gabitz telia lotzen, exaktuki zer da bile? Zatexako, forrau. Euskeraz forrau. Eta dabilena da, azkenian telia estrukturara josten. Lehen hau be eskusitzen zen, eta ja badia, urte asko dia, hemen makina honei esker, inzekela mekanizauta azkar hau. Eta horrengo pausua da, beak ja epinixau kapituak epinitza dako, forrau dau, lotu dau, eta oin arixak, ikusten duzu banan, arixak hemen albotan geratu dien arri horri denak eskuz moztu, olexen, Osea, konbuen ojo begiz eta kontu hondikin, bestela telia moztuzek, orduan kontu zibili bizara. Hora dago ikuston velozidadia gaur egun, baina gu epinizkero lan hori egiten tardaiten du ordu bat aterki bakoitzekin. Baina, beak dakona da ikuston habilidadia.
eta... Eta goie biliko litzake, barilekin, tela hori barilletan juntaino. Hori da, lotzen dago, epintzen xau, eta gero mailuka batekin, azkenengo kolpetsua, ondo heldutak eraketako. Telia dator pitin bat estu moduan, eta horrek egiten dauena da, bere formia muti xau, eta geraketan da, perfecto, ez? Formia guztiz sartzeko. Gero importantia da, plantxaiten danien erabiltzen da lurrun asko ez erreteko, telia. Osea, horrek badako bere kontutxua. Zatik, bero larri sartzen badu esatzu poliestarra izan da, beri erraiten da. Bueno, ja beste lekutxo bat pasau gara, baina, bueno, importanti izaten jarraketan dugu, ja bukaera... Hori da, behin moinu epini xau beste plastikozko diskotxo baten moduan, gero dako hemen beste disko bat gehiago, eta hori azken finien da, zuk estrukturia monta egiten duzu nian, goixan zulatu egiten duzu. Eta hortik ura pasauleke, orduan hori ondo heltzeko eta protegiteko, dako baita pieza desberdinak, azkena da plakia egiten duzu, sartzen xatzu, ondo estutu, eta hemendik, geraketan daia, protegituta, euririk ez pasaiteko. Bueno, guardazola ja praktikamente indaku, bakarrik falta xakuna, mango edo mangoa kirtena jartia, ezta? Bai, hori da. Ikusten duen zulaketara edo gehiala, exactamente zer da? Bai, azkenian, hor dako neurri desberdinetako brokak, eta segun ze estrukturatarako dan, ze monturatako dan, bere neurrira zabaldu bizu. Normalien izaten dira, 10-12 edo 14 milimetrotako zulua dako, ikasu hontan uste dut 10-ekoa dela, jartzen dago 10-eko brokia, zulaketan xau, neurrira, eta gero hor kola sartzen da, oin ikusiku, zela kola beru epintzen xau, beri lasikaketan den kola bada, gero kirtena epintzen xau, eta prest geratuko litzake aterkina. Bueno, azken gauzatxo bakarrik faltetxeko guardazolari, kasu honetan izango zen lotzeko botoi hori, eta ikusten dugu esku ziten dela. Baita, beak neurtzen dago, hartzen dago telako zati bat, beak gura dagoena, igual gaur gorrixa, o berdia, eta hola botoietan izan lezke, desberdinak gure izan lezkero. Eta markaiten dago, mozten dago eskuz, eta gero barrutik doia plastiko eta aluminiozko botoitxo bat, eta egiten dagoena hori forrau. Da gero eskuz jostexako makine. Atal batei. Eskuartian dakui ez da. Hoi da. Aterkina inja, azkenengo pauso jarritxo bebai... Botoia, forraudu, zintia, plakauta, osake aterkina inja momentu hontan. Ikusi du, esklusibidade osuekin injakua, eskuz injakua, gaur zuendako. Eskulanak injakua. Bai, eta bueno, mentxe da gure aterkina. Ya está, pangeke pasiura. Ja, eurizako prepauta gauz.